Nafarroako albisteak. Osasun zerbitzuetako itxarote zerrendak murrizteko helburuarekin plan berri bat aurkeztu du Nafarroako gobernuak. Medikuarekin hitzordu bat izan da arrazoirik gabe huts egitekotan itxaron zerrendatik kanpo geratzeko arriskua izango dute eriek. Arratsaldeon, azken urteetan itxarote zerrende gora egin dute Nafarroako osasungidean eta hori zuzentzeko asmoa agertu du Nafarroako gobernuak. Eta esan bezala medikuaren hitzordua ez agertzeko arrazoi justifikatu egin beharko da aurrerantzean aztertuko ditugu plan honen xehetasunak, baina gaur ere parlamentarion soldaten inguruan solastuko gara. Politikarien diru sarrerak txikitzea eta kide kopurua murrizteko proposamenak ez ditu batu alderdi politiko guztiak. UPNek eta PPek soilik defendatzen dute Nafarroan. Aurten dagoeneko pasaden urtean baino 7 hildako gehiago izan ditugu errepide naparretan. Kopuru honek gora egin duela ikusita, jakina izan dugu zein faktorek izan duten eragina okerrera egin duen egoera honetan. Nafarroako gobernuak Iruñeko udalari kontsulta egitea erabaki du Arrosaria Lezkairu Nafarroako lanbide heziketako kanpus publikoa jartzeko aukeraren inguruan bien bitartean zentru hoiak hasiera eman dio ikasturteari. Asteburu honetan ez da lehenengo mailan liga txapelketarik jokatu, baina ordea bigarren mailan bai. Tudelano eta Osasuna Promesas talde naparrek bide oso ezberdina jarraitu dute bigarren mailan. Tuterakoek sailkapenean hirugarren postuan dauden bitartean Osasunako mutilak azken postuan kokatu dira. Nafarroako gobernuko osasun sailak itxarote zerrendak murrizteko plan berezia aurkeztu du. Plan berri honen arabera medikuarekin hitzordua aurretik abisatu gabe edo arrazoitu gabe galduz gero, itxarote zerrendetatik kanpo gelditzeko aukera izango dute eriek. Nafarroako gobernuak nabarmendu du itxarote zerrendak gero eta luzeagoak direla foru erkidegoan. Osasun kontseilariaren arabera 34.000 lagun daude medikuak noiz deituko dituen zain. Ebakuntza egiteko esperoan 10.000 pertsona daude Nafarroan eta 113 egun inguru itxaroten dute. La estimación que manejamos es que las listas de espera iniciarán una tendencia hacia su reducción paulatina y gradual, que se prolongará durante los 2 próximos años, momento en el que tenderán a estabilizarse en niveles razonables similares a los existentes en el año 2010. Azken urteotan itxarote zerrendek gora egin dute nabarmenki eta bataz beste, 27 egunez itxaroten dute eriek itxordua izateko, pasaden urtean baino 6 egun gehiago hain zuzen ere. Aunque los datos más nos muestran que con el trabajo ordinario, con la salvedad de algunas especialidades, la lista no aumenta, todo lo contrario, sí que es cierto que todavía estamos enfrentándonos a ese remanente. Medikuek egiten zituzten ordu bereziak kentzearen eta osasun zerbitzuen eskaerak gora egitearen ondorioz handitu dira horren beste itxaron zerrendak. Hori zuzentzeko helburuarekin gobernuak funtzionarioen lanaldiak luzatzea eta osasun zentroen ordutegiak berrantolatzea proposatu du. Plan berriaren arabera medikuarekin itxordura arrazoirik gabe ez agertzekotan itxaron zerrendatik at gelditzeko arriskua izango dute eriek. Una medida que intentará corregir esa tendencia sin llegar de momento a la sanción económica. Y es que aquellas personas que sin causa justificada y sin aviso previo de ningún tipo no acudan a la cita que tienen concertada, el paciente saldrá de la lista. Plan berri honekin gobernuak 2010 urteko zenbakietara itzultzea espero du. Osasun kontseilariak ohartarazi du papergabentzako osasun murrizketak urriaren batean aplikatuko direla Nafarroan. Gobernuak diru laguntza bereziak emango dizkie baldintza jakin batzuk betetzen dituzten etorkin papergabe atzerritarrei. Diru laguntza hori gizarte politikarako departamentutik bideratuko dute eta urriaren batean jarriko dute martxan. Estimamos nosotros que para el 1 de octubre pues todo podría estar en marcha. En cualquier caso, también dijimos entonces que en este tiempo, en este mes de septiembre, por las instrucciones que se dieron desde la Gerencia del Servicio Navarro de Salud, la atención continuaba exactamente igual. Por lo tanto, entiendo que no tengo noticia de que se haya producido ningún cambio. Las instrucciones esas han sido.
Egun kalean da parlamentarioen soldata txikitu egin behar ote den inguruko eztabaida. Madrileko gobernutik entzun dira alako proposamenak eta Nafarroako gobernutik ere jaurti dituzte alako ideiak. Foru erkidegoan UPNek eta PPek besterik ez dituzte babesten horrelako jarduerak. Oposizioko beste taldeen ustez, proposamen hauek legebiltzarrean dagoen demokrazia txikitzea dute helburu bakarra. Bakarrik PSNek eta PPek ados daude hausnartzeko proposamen bat Nafar parlamentariek soldata finko bat jaso ez dezaten eta era berean hauen kopurua murrizteko parlamentuan. UPNeko kideek azaldu dute politikaren profesionalizatzea 2007-tik datorrela, bestalde oposizioak kargu gorenei komplementuak kentzeko ekimenari ezetz esan diote. Y pueden ir sin cobrar también al gobierno, quiero decir que al final lo que no se puede mantener es eso. Porque quieren que el gobierno de Navarra sea de tercera división. Arlo honetan PPek UPNeri babesa ematen dio, naiz eta Alberto Catalanek María Dolores de Costeral Gaztela Mantxako presidentearen proposamena kritikatu eta gero. Las iniciativas no son buenas o malas según quien las presente. Parece que solamente las iniciativas son buenas cuando van encabezadas por Unión del Pueblo Navarro. Oposizioko beste alderdiak proposamen honen kontra azaldu dira gobernuaren lehiakortasun eza berriro azalduz. Beraien ustez badaude beste esparru batzuk murrizketa sakonagoak egiteko demokraziaren kontrako eraso bat dela berretziz. Le molesta cualquier instrumento de control democrático de las decisiones del gobierno. Y por lo tanto le sobran parlamentos y le sobran defensores del pueblo. Echar las culpas a la política de lo que en realidad han tenido la culpa los sistemas neoliberales y neocapitalistas. Intentar limitar la capacidad de control a un gobierno de Navarra que le gustaría que no existiese el Parlamento. Es que esto forma parte de una estrategia global de la derecha, que cada vez se sienten más incómodos con la democracia. Hala ere, izquierda eskerrako eta nabaiko alderdietatik prest daude parlamentariek gaur egun jasotzen duten soldatei buruz hitz egiteko. Iruñeko bigarren zigor epaitegiak urtebeteko espetxe zigorra ezarri die bi gazteri Alderdi Popularreko bizinegotzi mehatxatzea egotzita. Ezarritako epaia ez da irmoa eta elegitea jartzeko aukera azaltzen du. 2009an burlatako herri bazkari baten ondoren sortu ziren istiluak. PPko Amaia Zarrantzek adirazi zuenez bazkarian zinegotzien aurkako oihuak botatzen aritu ziren eta mehatxuak jaso zituzten. Istiluen ondorioz poliziak hainbat herritar identifikatu zituen eta epaiaren arabera zigortuek 2000 euro eman beharko dizkiete zinegotzi bakoitzari kalte ordainetan. Nafarroako gobernuak Iruñeko udalari kontsulta egin dio Nafarroako lanbideziketarako kampus publikoa lezkairun jartzeko aukeraren inguruan. Bitartean gaur goizean Donapea lanbideziketa jarraitzen duen zentruak hasiera eman dio ikasturteari. Bai irakasleek, bai ikasleek eguneroko ohitutzen hasi dira oraindik jakin gabe zein izango den zentruaren etorkizuna hurrengo hilabetetan. Iraia iritsi eta Donapea kateak ireki ditu berriz pasaden urtean zegoen lekuan. Ikasleak bihar hasten den kurtsoaren lehenengo aurkezpenak jaso dituzte, guztira 850 ikasle eta 84 irakasle iaz baino 9 gutxiago. El número de profesores pues ha disminuido con respecto al año pasado. El año pasado había 103, este año hay 94. Bueno, pues hay 9 compañeros que no están en este centro. Politikaren oihartzuna ere ailegatu da lehen egun honetan irakasleen gehiengoak errefusatzen duten Nafarroako gobernuko hezkuntza sailaren intentzioa, hau da zentrua etxe bakoitzen esatzea. El interés de hacerlo en esta parcela es que quiere echarnos, como desde hace muchos años nos quiere echar, para completar ya su campus. Nosotros somos un grano. Ikasleek badut ere zeresana, jena buruz Donapea bertan segitu beharko luke. Lo cedieron a Madrid para que hicieran el centro y después pues la vacina pues lo ha pasado al Opus, cosa que no debería poder hacer, creo. Prefiero que se quede aquí porque, no sé, es mejor sitio para mí, para mi gusto, sé que luego para aparcar y así también había más problemas. 2012-2013ko ikasturteari hasiera eman diote egonkortasuna eta heziketa on bat buruan edukita, bereziki ikasleen onuraren txat. De aquí.
Nafarroako errepidetan istripuen ondoriozko hildako kopuruak gora egin du 2012 urte honetan. Dagoeneko pasaden urtearekin alderatuz, aurten 7 hildako gehiago izan ditugu gure errepidetan. Egoera hau izan da, jakina izan dugu zein faktorek izan duten igoera honetan eragina. Trafiko zuzendaritza nagusiaren ustez ez dago funtsezko arrazoi bat. Nafarroako errepideek 10 urte zeramaten hil kopuru tasa negatiboa eduki gabe. 2012 honetan 7 zendu gehiago daramazkigu, 34 zehatz mehatz. Horren zergatia abiaduran eta oharkabetasunean aurkitu dezakegu. Pero el distraerse o no distraerse está en cierto modo en el subconsciente nuestro y es muy difícil llevar a cabo un control eso. Lo único que pedimos es que la gente preste atención. Naiz eta urte honetako datuak iraganarekin alderatuz txarrak izan, Nafarroa baditu arrazoiak arro egoteko bide segurtasunei dagokienez. Navarra habíamos bajado hasta el año 2011 el 74%, era la comunidad que más había bajado, por encima del 63% de España o del 45% de la media europea. Al hablar de unos tan pequeños, de 28 fallecidos, son números pequeñitos, cualquier incremento pues parece mucho. Are gehiago, Nafarroak 2020 urteari begira dago urte horretan hil kopuru tasa jaitsi nahi dute hain zuzen 37 hil milioi biztanle bakoitzeko. Más o menos 37 fallecidos por cada millón de habitantes, lo que vendría a ser unos 25 fallecidos en lo que toca Navarra. Oraindik 4 hilabete gelditzen dira urtea bukatzeko erakunde ofizialek ohartarazi nahi dute gizartea kontzientziazio kanpainekin kontutan hartzeko gidatzea badituela efektu oso kaltegarriak eta batzutan gaindiezinak. Eta Iruñeko kartzela zaharra botatzeko lanetan dihardute makina onda etzaileak. Pasaden asteartean hasi ziren botatzen espetxe zaharra eta antza denez datorren ostegunean joko dituzte amaitutzat lanak. Oraingoz ez dago argi behin eraikina bota ondoren zenbat denbora egongo den leku hori utzik proiektu berri baten esperoan. Tudelano eta Osasuna Promesas talde naparrek bide oso ezberdina jarraitu dute bigarren mailan. Tuterakoek sailkapenean hirugarren postuan dauden bitartean, Osasunako mutilak azken postuan kokatu dira. Bigarren maila beko bigarren taldean hirugarren postua lortu dute Tuterarrek. Dagoeneko 7 puntu lortu dituzte Alex Sánchez, Terueleko jokalari ohiaren goloni esker. La participación soñada, ¿no? Debutar en casa con el público, encima meter el gol y que nos llevemos los 3 puntos contra el Eibar, pues ya te digo que ni pensado, ¿no? Poza kontrolpean mantendu nahi izan arren, Tuterakoek agitzondo dakite hirugarren postua bikaina dela dagoeneko. Ligan izandako hasiera ezin hobea bada ere, txapelketa luzea dela ere argi dute. No tenemos, yo creo que frenar absolutamente nada, de euforia o de entusiasmo de lo que son estos 7 puntos, que es un tesoro, pero bueno, son 3 partidos, ¿no? Tudelanok Eibarren kontrako norgehiagoka bat eta huts irabazi zuen bitartean Osasuna Promesa taldeak 4-1 galdu zuen Zaragoza B taldearen aurka. Gorritxoek aukera bikainak izan bazituzten ere markagailuak nekez adirazi zuen. Naparrek penalti bat huts egin zuten. Que por experiencia los inicios nunca son muy buenos en los filiales, las primeras vueltas siempre se dan mal por experiencia. Liga txapelketaren hasiera maldan gora jarri zaie gorritxoei Osasuna lehen mailako taldearen antzera. Merinoren mutilak azken postuan daude sailkapenean eta puntu bat besterik ez dute lortu lehenengo hiru neurketetan. Izarra taldea ere ez doa espero bezain ondo eta azken aurreko postuan dago. Peñasport taldeak 1-3 irabazi zion Racing taldeari eta 7. Postuan dago. Orain emakumezko futbola izpide lagunak ezinean dabil lehenengo garaipena lortzeko. Espainolen kontra etxean berriz porrota lagun. Azkenean 1-8 eta punturik lortu gabe aurtengo denboraldian. Ligako bigarren partidua eta bigarren porrota lagunak entzat kasu honetan Espainolen kontra. Álvaro Meokiren neskak ezin izan zioten garaipena eskaini entrenatzaile berriari, kataluniarrek sendo ibili zirelako partiduko une guztietan. Gola oso azkar iritsi zen 16. Minutuan, Maripaz Espainoleko jokalariek baselina polit batekin Mari Goñi atezaina gaienduz. Hori bai, esan beharra dago, Goñiren geldiketak ezinbestekoak izan zirela porrota ez handiagotzeko. Lehenengo minutuan penalti bat gelditu zuen. 1-8 atxeden aldian etxekoekia erasutu gabe eta arerioaren menpe.
queríamos que el Español golpeara en largo, que no circulara su balón tan rápido por fuera, y en un golpeo en largo nos han pillado medio segundo, y bueno, con la calidad que tienen sus chicas nos han marcado el gol, hemos ido a remolque, pero repito, ¿no? con el 0-1 sabíamos que seguíamos estando vivas y era un poco lo que buscábamos. Bigarren zatia historio berbera kataluniarrek norgehiagokaren jabetza zuten, naiz eta nafarrek saiatu behin eta berriz defentsa eta eraso lanetan. Adierazgarria izan zen zelaierdian eginiko lana, amore eman gabe azken minutura arte jotasu. Tamales ezin zuten aurkarien atea zulatu. Yo creo que el equipo ha estado más intenso, más agresivo, bien colocado y me voy contento por eso, porque a un equipo que viene de ganar al Barça, que son de los mejores equipos que hay en la Liga Española, pues bueno, yo creo que le hemos puesto en dificultades, que hasta el último segundo no se ha sabido realmente quién se lleva el partido y en ese sentido estoy contento. Gauza korrela bi aste dituzte akatsak zuzentzeko urrengo partidan ez utz egiteko. Irailaren 23an sailkapenean bigarren doan Rayo Vallecano izango dute aurrez aurre. Temperatura suabeak izan ditugu gaur Nafarroan. Bihar goizean hodeiak espero ditugu eta arratsalde partean eguzkia bueltatu arren, iparraizaren eraginez giroa zertxobait freskatuko da. Gaurtik abian da Nafarroa Telebistako programazio berria. Bertan garrantzi berezia emango diogu informazioari eta gaurkotasunari eta horregatik bost albistegi eskainiko dizkizuegu egunero. Eguerdiko ordubietan hasiko dira eta gaueko 11 terdiak arte luzatuko dira. Haien artean aipatzekoa da euskarazko albistegia. Lan munduarekin zerikusia duen saio bat eta erreportaiak eskainiko dituen beste saio bat ere euskarazko emanaldia izango dute bigarren katean. Bestaldetik programazio berriak gizarte arlo desberdineko saioak eramango dizkizue zuen etxeetaraino. Zu azaldu Nafarroako. Los vinos navarros cada vez están más cotizados. Gurekin jarraitzeko gonbidapena luzatuz bagoaz, mila esker zuen arretagatik, bihar arte, ondo izan, aio!